gunean Donostiara. Berrehun erraldoita burundi hauek, be bulebar honetan, bi balsa zinguruko ditugute. Horrexegatik, bulebarren erdialdean zaudeten jende ikusle guztiari mesedez, bide guztia libre ustea eskatzen ditugu eta espaloietara joan zaitezen bezala ezingo dute kantza ondo egin eta ikuskizuna izateke beteko behar den bezala. Mesedez, jende guztia errepideetatik kanpora. Mila esker. Aurrera, parte zarrean barrena egiliko dien,